Izera puntura urbiltzen, gatenak ikitzen direnean, izera emango genioke. Txakur horren jarrean mesedez, horren zala txakur hori, sari garrantzitsua daude jokoan, eta ez genuke nahi istripurik, eta inolako istilurik ere. Mesedez, 0-3, ba! A ver, que queda una... Normala denez, finala dago jokoan, eta hemen urbiltasunaren nabaria. Sola. Y cuando venía una cosa... Habían prestatzen eran, izena no podía. Sí, ay, qué segundo. Digo, ay, mi sirenita, que se hunde, ay, que se hunde. Y yo, venía, yo me iba alejada más que otra. Con cara de pánico, y cada vez que está más lejos. Bueno, itxaron egin du bizkan, azabaik euskera kultura etortzeko, badator. Eta orain, momentu batetik, beste da, ezara no gehiago. Bagi, iru, ja! Iru, eta! Toma esa. Lehen postuan, azabai jarri zaigu, eta bere atzetik oso urbil, krono peruetan, daude hartu nahi dio, eta dirudienez, bien arteko lia, eko bitxea izan behar da. Elbu bat ipasatzerakoak, bi bueltak edituko dira. Horreitik, distantzia txikiak dira euren artean eta apena jokoan da. Krono eta Zabai, gaur baino no errekta horretan. Gogoratu, erruetatik ezera zuko honetara iban metroko espeina daukatela. Arianek izteko izatu, baina bat irudien duela Mierda. Azabai, beraz, lasterketarikako gelditu zaigu pena da, iesu tapetuna, orain zazpiarekin krono lehen postuan, biarekin Letizia, hiruarekin Izan, eta zortziarekin Fernando Viano. Lastima, Marianek izan duen zirkua. Lehen posturako lehia biziak mantendu dira eta gobetan izan txiki bat izan du. Orain posturako, zazpiarekin krono eta biarekin Letizia lor baino lor bari dira. Elbu bati pasatzerakoa, azken puesta izango da. Bakatu, hemen ari dira, elbu gara ente. Itzugarekin egiten dut, postuak egiten dut, zazpiarekin krono, txalo da, lebanetan, biarekin Letizia. Hirugarren postuan, hirugarekin Izan, eta laugarren postuan, zortziarekin Fernando Viano.